Kaixo, zure eskolako gela bereziak erreserbatzeko, modurik errezena kalendarren bidez da. Lehenengo pausoa da irekitzea kalendar. 9 puntu hauetan ez bada agertzen, eta batzutan hau ez da agertzen, URL-ko leioan idatzi behar duzu kalendar. Behin sartuta, begira ze erraz erreserbatzen dira gelak. Lehenengo pausoa, klikatu krear. Hemen agertzen da salas. Klikatu salas. Eta zure eskolako gela bereziak agertuko dira. Adibidez, erreserbatzeko informatika gela A, klikatu informatika gela A-ren gainean. Noiz erreserbatu nahi duzu? Aukeratu data eta ordua. Eta garrantzitsuena, markatu zure gela eta zure izena. Adibidez, egina dago. Falta zaiguna bakarrik da gordetzea. Datorren astean, informatika gela, Sergiok erreserbatu du 4. ako ikaslekin joateko. Orain galdera da, non ikus ditzaket beste egutegiak? Adibidez, aretokoa, informatika B gelakoa, egutegi horiek hemen daude, en otros calendarios. Ez badira agertzen, bilatu behar dut, klikatu triangelu honetan, eta klikatu explorar calendarios interesantes. Klikatu más, eta hemen agertuko da zure ikastetxea. Recursos de zure ikastetxea. Klikatu gainean, eta hemen daude egutegiak. Zure agendan, zure kalendarren isladatzeko, klikatu suscribirse eta suscribirse. Egina dago, volver a calendario. Eta orain begira, hemen daude egutegi guztiak. Festiboak ez ikusteko, klikatu gainean eta desagertzen dira. Berriro pizteko, klikatu gainean eta berriro agertzen dira. Ez agertzeko, itzali. Eta betiko desagertzeko, klikatu triangeluan eta ocultar este calendario de la lista. Eta hemendik aurrera ez da agertuko. Polikiroldegia, informatika B, informatika A eta aretoa piztuta daude. Horrela badakit, adibidez, hau informatika A okupauta dagoela asteartean 9etan Rafak erreserbatu duelako. Eta bukatzeko erreserba bat egiteko eta errepikatzeko erreserba hori, begira, krear. Hautatu ze gela erreserbatu nahi duzu, kasu honetan info B adibidez, eta noiz hasi. Lehenengo eguna astelena. Noiz 9etan jarriko dut. Eta hemen agertzen da repetir. Repetir klikatzen badut, maiztasuna. Noiz arte. Listo. Jartzen dut izenburua. Gordetzen dut. Eta begira. Aste osoa erreserbatu dut. Horrela egiten dira erreserbak kalendarren bidez.